dostazue? Entzuten dostazue? Entzuten dostazue? Ai, bale. Lehenik eta behin eskerrik asko, Robert eta Oskar etorri dira, bai? Geur Sara ezin izen dago etorri azkenien, baina, bueno, eure bizekaz itzelien paseko dugu, bai? Apurtzu bet jartzeko ia nortzu diran, zer egiten duten, bai? Ia, euren proiektua da, erderaz liga da, están en la Federación Vizcaína de Baloncesto Adaptado, bai? Eta proiektu hau martxan jarri gendun orain dela 5 urte. Baina lehenengo urtean ez gendun lortu jenterik, oso jente gutxi egon zan, eta urrengo urtean alegina berriro egin gendun, baina ez gendun lortu ere. Otsaia martxoan bueltan hasi ziren elkartzen, eta ja, orain dela 3 urte, hau izango da 3. denboraldia, ezta? Hau izango da 3. denboraldia, ja ligan daudela, futbola zaudetenok liga daukasunean, ba eurek saskibaloia egiten dute, bai? Gerniken Malosten jokatzen dute, igandeetan, normalean 12 edo ordu bat abueltan, bai? Da itxelesko ambientie dago. Jarriko dotzuet bideo txikitzu bet, zuek ikusteko zer egiten duten, nola egiten duten, eta nolako, batez ben, nolako giroa sortzen duten eurek. Eurek sortzen dute, bai? Ze Maloste bete egiten da. Bete. Nagusia jokatzen dute, eta orokorrean eure jente gehiago ekartzen dute, neska nagusiak baino. Bai? Orden, jarriko dizuet bideo txikitxo bat, zuek ikusteko, bai?
Bale. Ia, gehor segaitzi dauzen hemen, azalduko dutzuet. Datorren asteburuan, egingo da, Maierreri esker, Maier da euren azkenien patrozinadore nagusia, lointekegaz edo klubagaz batera, bai? Eta gauza oso polit bat egingo dute, datorren domekan, Open Day izeneko jardunaldi bat egingo dute, 5-6 talde daude, jolastuko dute euren artean partiduak, egongo da baskaria, dantza seguru baietz bebai, ez da? Hori, pila guzteteak. Festatara joan, dantza egin, leku guztizetara hurbildu, malostera partido guztizek ikusten dute. Itzelak sari, benetan, benetan. Eta, bueno, apurbe ja galderak azeta azteko, bakarrik esateko 13 dira taldean, orain arte 14 izan zarete, aurton batek taldea utzi du, azkenean bere ama arasotzu batzuk eukideuz, eta taldea utzi beharra eukidau. Baina zuekaz jarraitzen egoten dau, eta naiz eta entrenamientutara da joan ezin. Eta daukate 2 entrenatzaile, Maite Rafael eta Maite Bilbao. Baina askotan, beste pertsona askok egoten gara laguntzen. Edo alegintzen gara behintzen laguntzen. Nire kasuan adibidez, egotena, zeuren partiduetan, edo maila egiten, apuntetan puntuak eta horredanak, zuek ondo ulertzeko, eta nire neba egoten da arbitratzen. Eta, bueno, beste gauza batzutan be egoten gara gauza asko egiten. Aurton, Pasilekuko txapelketa, Pasilekutik ibibazaret udan, ikusi nozu, ez da. Aurton, lehengo aldiz, apuntatu dira talde normal baten moduan. Guretzako talde normala da, hori klaru egotea, bai? Baina beste urte batzutan egindabe, egun baten jolastu, arratsalde baten, eta danoke ondo pasatzeko. Baina aurton, eukidugu aukera, 7 partidu izan dira, 6, 7, 8 partidu eurekaz disfrutateko. Beste taldeak ezagutzu dute, eta giroa itzela izen da. Taldekoak, batzuk bizi dira hemen, Gernikarra dira, beste batzuk Elantxoben bizi dira, Josu ez da, Elantxoben bizi da, baina oin eurek laneti datoz. Eta gero lanera joan behar dira. Zuek eskolara joaten zareten moduan, eurek lan egiten dute. Baina gainera eurek oin, etorri dira zornotzatik, ze zornotzan etzen dute lan. Orduen, lana. Gero arratzaldetan entrenamientuak. Gero asteburuetan ja martzan, datorren asteburutik aurrera, ja martzan partiduek hasten dira. Eta beste gauza mila gauza. Ze Robertek adibidez, emaztea dauka, eta bere emaztea taldeko partaidea da. Emaztea, mujer. Bere emaztea, beragaz jolasten du, eta da gainera taldeko kapitaina. Bere emaztea, Itzaso. Eta partiduetara eta joaten zarete, kotxean. Kotxean. Zeuek idatzen gainera, ez da? Ole. Ikusten dozue? Bale. Galderak hasiko gara? Loga oso dino? Galderak hasiko gara? Gogoa daukazu ezeo zer galdetzeko, ez da? Bai? A ber, ia, nor hasiko da? Robert. Daude apurtzuet urduri, bale? Orduen, tranquil. Ia, Robertentzako nortzu daukate galder? A ber. Altu, Itxeron, itxeron. Mikrofono eta guzti, jarriko. ¿Qué le dirías a un niño o niña que quiere empezar a hacer deporte pero le da un poco de vergüenza? Pues le diría que se animase, que no tuviese vergüenza y que
que es bueno hacer deporte y que eso, que coma mucho y ¿Pero mucho de qué? sano, Sano, ¿verdad? claro. Esos bollos y esas palmeras de chocolate que están súper ricas. Alguna vez sí, pero para comer todos los días, si quieres hacer deporte, Robert, ¿a que no? No, Porque si no, luego para correr cuesta. sí. Nos pesa un poquito, ¿no? ¿Otro? ¿Tienes alguna costumbre antes de cada partido para tener suerte y que todo salga bien? Oye, ¿qué ha dicho? Que no... A ver si tienes alguna costumbre, ¿no? Si tienes alguna costumbre, alguna rutina antes de cada partido para No, jugar. no, ninguna rutina. Hago siempre lo mismo y... ¿Vale? ¿Y qué sueles hacer antes de cada partido? Por ejemplo, jugáis, por ejemplo, imagínate, juegas el domingo a la 1 y antes de llegar al partido, ¿qué es lo que haces? Te levantas, lógicamente, si no, Claro. no vamos al partido. Desayunar bien y nada. Sí, y luego ir allí y estar calentando y eso. Y tirar unos tiros y... ¿Alguien tiene alguna manía? Batek badauka rutinaren bat edo gauzak egiteko? Ni bai. Ni jokatzen nuenean, beti eramaten dituen galtza berdina, kulero berdina, kamiseta berdina, eta armosua edo jateko beti zete esan berdina. Beti. Ni behitzet, Zuek ez deko zue... Badekot, hone galtzak ze sortea moten dozte. Edo daukadaz, partidu baina nina jango du platano bat, ze gero inardia gukiko dut. Jaten dut beti futboleko partidu baino lehenago txokolate bat. Txokolatea, majo. Energia okitzeko, oso ondo. Ia, Robert entzako, beste nono? Ia, Mateo. ¿Cómo es jugar el mismo equipo que tu mujer o animáis mucho el uno al otro en la cancha? ¿Cómo es jugar con Itxaso? ¿En el mismo equipo? Pues bien. ¿Os animáis el uno Sí. al otro? Nos ¿O no? ¿Os picáis entre vosotros? No, Tú has metido más canastas, yo he metido más canastas. no, nos ayudamos y le animamos, sí, nos animamos mutuamente. Si no, luego duerme en el sofá. Entzun duzu ez esan duen? Ez badu animetan, gero sofara loitzen. Itxaso mentzotxo izten, nogera paten. Ba oso ondo, premi itxasotzako. Oso, que buena. Elkarreri. Ni bai esango dutxu edo zetxu ben, eta oso politze da benetan, euren partidu batera joan, berdin dotzo hemen madosten zen kanpoan, zedanak direla unak. Danak. Bai euren atien, bai kontrakoak, amaitzen da partida, danak besarkatzen dira, danak saldo egiten dute, danak hasten dira jantzan eiten, gero erakutsiko dutzu eta argazkiren bat, eta ikusiko duzue. Beste emarro entzako? ¿Cuál ha sido el momento más emocionante que has vivido en un partido con el Loitek Fenómeno? ¿Cuál ha sido tu momento más emotivo, más emocionante con el equipo? Bueno, me metí mi primer triple. Cuando ha metido el primer triple. ¡Ole! Además, delante tenía uno de 2.05 o así. Delante tenía a un contrario que medía 2.05.
Han jugado contra un equipo que había un jugador que medía 2,05, pero es que además ese jugador en su día jugó en una liga de no baloncesto adoptado. Bai? Jolastu deu beste moduko talde baten, eta hori dau saskibaloiko kirol adaptatuan, eta euren kontrako katzen dut, da oso ona. Julen deitzen da oso ona. Baina da pertsona moduen beha da oso ona. Orduen, Robert, sartzea triple bat, bere eurrealdeko itxerezko meritoa. Beraz, beste txalosak pagoak. Badago Robert entzatu beste galderaren bat? ¿Cómo te organizas en casa para compaginar tu vida personal con los entrenamientos y los viajes del equipo? Pues para ir a entrenar, ahora me cuesta un poco, porque es algo justo y me tiene que venir mi mujer a buscarnos para llevarnos en coche, y en casa bien. Me organizo bien y nos ayudamos los dos, así que nos organizamos bien. ¿Dejáis la mochila y Sí, todo sí. preparado antes? En el día anterior. El día anterior, ¿ves? Un poco de organización, por favor. A ver si les das un poquito de ejemplo a estos niños de hoy en día que a Machu y Aita les hacen todo. No. Y luego llegan a los entrenamientos y me falta el calcetín y me falta la zapatilla. ¿O no? Gauziera lehen, orain arte entrenatu dute Santanapen. Hori kiroldegian, bai? Orain arte egon dira entrenatzen Santanapeko kiroldegian. Baina arazo bat egoten zen. Modulo baten entrenatzen zuten, eta alboko moduloan gimnasia ritmikoak egiten zuten entrenamentuak, edo, baina, zein da hori arazoa? Musika, bai? Azkenean eurek apurtxu gehiago aguantaten dabe, baina daukate adibidez taldean autismoa daukan pertsona bat. Eta zarata asko badau, astoratu egiten da, bai? Blokiatu egiten da, eta oso txarto pasatzen zuen. Orden, aurton lortu dugu beste leku baten entrenetan egotea, bai? Eta eure bakarri dauz, lasaitasunean, eta kanpoan egon garenean, galdetu txatie da, aurton zelan? Eta zer esan doztazue bizok? Ondo, hobeto, bai? Ia, oin, badau galdera gehiago Robertentzako? Oskarrentzako? ¿Qué haces para ayudar al equipo además de jugar? Apoyarles mucho y ayudarles. Azalduko dut zuen, zuen. Pasadan urtean Oskar, pasadan temporadan Oskar jolastu du. Baina ia egonda lesioneta denboraldi osoa. Baina egonda, entrenamientu guztietan, partidu guztietan, animetan, egunero han eurekaz, eta hori benetan, esan da dekotzut, ole. Txalo bero.
pero seguiste viniendo a los entrenamientos. ¿Por qué era tan importante para ti ir aunque no pudieras jugar? Porque es como mi familia. Beitxu, egin dute, familia esan du, vale? Super polita hitza, oso polita. Ze hori da, lortu dute dira 13, orain arte izen dira 14 eta izen da familia baten modu, kuadrilla baten moduen, kuadrilla bat sortu dute. Pasilekure doaz, dana doaz pasilekure. Doaz malostera, gehienengoak malostera doaz. Bihar partidua dago malosten, neskana, Liga Femeninakoa, eta han egongo dira, bombo eta guzti, plan, animak eta anima. Eta gainera Domekan, gaurton daukagu, talde berri bat klubean, dala veteranan taldea, eta Domekan hasten dute liga, eta txibadostie animetan etorriko direla, ezta? Bai? Eskerrik asko. Ia, Robert entzako beste galderaren bat? Robert ez batatu, Oskar. Esango zendun, ¿dirías que has mejorado tu vida desde que eres parte de este super equipo? Sí, mucho. Cuando uno de vosotros está lesionado o triste, ¿qué hacéis los compañeros para animarle? Apoyarnos unos a otros. Beitu, erakutsiko dotzu eta argazkiren bat, bai? Gure badaben. Beitu, eta pila bat ekintzetan egiten dabe parte, bai? Beitu. Erakutsiko dotzu eta argazkizek, bai? Igual, hemendiko bete ikusiko dozue, jarriko erdian. Hau da, malosten, holan partiduro egoten da. Pila bat jente. Baina, animatan egiten dute, bukatzen dute partida, eta egiten dute buelta, han ikusle guztizeri eskuak emoteko. Baina konturatzen basari, bai eurek eta bai kontrako ebe bai. Bai? Talde bi dira, baina bukatzerakoan talde bakarra sortzen dute. Ze danak laguntzen dira, dana dira lagunak, eta dana dire parte horko egunekoa. Bai? Bitxu. Holan, ikusten dozue? Ni gonbidatzen dotzue benetan, joateko, ze super polita da. Super. Oso polita. Hori da Maite, euren entrenatzailea, Maite Bilbao, Sara gaur ezin izen da etorri, azkenean. Hori da Oskar Pasilekuen nigaz. A ber, ia, hemendik baten bat ezagutzen dozue? Unai dago hemen, ez da? Karo, eta Unaien anaia hemen. Eta aita Berton. Eta Oskar eta Robert hemen daukagu. Eta Oskar be urrun ez da ibiko. Bai, Itxaso hemen dau, Itxaso. Beitu, hemen daukazue.
Irabazi dute, bueno, geratu dira hirugarren Gabonkopan. Egiten da Gabonkopan, hirugarren geratu dira. Eta Malostera beti etorten dira kopa erakusten berton dagoen guztiontzako izeten da, ezta? Ara erdira urtetan dira, eta lortutako dana berton erakusten digute dan hori. Bartzelonara 2 urtez joan dira, torneo batera, Bartzelonara, eta urton gainera hegazkinean. Nobeda total, wow! Ze batzuentzako izen da lehengo aldiz joan direla hegazkinean. Zelan esperientzia hori? Bai? Diferente. Pasadan, iazko urtean autobusean joan ziran, eta aurton hegazkinean. Bitu. Bukatu orduko partida beti ateratzen da argazkia taldeko guztiekin. Hone dira, eso nos de Portu. Es que no les veo bien. Los de Goravide. Ah, aquí se ve mejor. Eta hau da, euro daukaten afizioa, hobeto esan da. Partidu guztietara joaten dira. Guztietara, bombo, bandera, danagaz. Eta joan dira Bartzelonara disfrazata guzti. ¿No? El primer año os fueron con disfrazados de dragones, ¿o qué era? Sí, de dragones. De dragones. Hau da, iazko lehengo tariko partidua Durangon. Tabirakon. Bai. Sara, hau, barkatu. Sara da, 15. Zu zenbaki daukazu, Robert? 10. Eta zu, Oskar? 28. 28. Itxaso da kapitaina. Itxaso da kapitaina, Roberten emaztea, eta esan du, ez badan ondo portetan, noradoa? Sofara. Ai. Bai. Itxaso da 25. Gero egiten dute, parte hartzen dute ekintza pilatan. Pasadan ostiralean, poneos para que os vean las caras esas guapas que tenéis. Pasadan ostiralean, Gerniken egon da desfile bat. Eta talde osoa parte hartu du desfile horretan, en lo del Barbero Solidario, desfiletan. Hau da, Euskararen egunean, irakurtzera joan ziren bebai. Eske danetan zaudete. Dan, ekintza guztizetan eure daude. Hori izen da Gabonetan Bizkaiko Saskibaloiko Federazioak antolatu zuen Gabon Kopa bat. Orduen, talde guztiak egon zineten, ezta? Talde guztiak hori egunean jokatu zuten, izen zala urtarrilean, goizeko 9:00 han egon beharra uki gendun, oso goizetik, arratsaldeko 3:00 edo hortik bueltan egon ginen, ezta? Partidu guztia jokatu, danan kontra,
bokata eta beste zeo zerremondotzien eta gero DJ. Gero martxa. Honek beti dauz, martxa. Nor irabazi zuen Portu, Barakaldo bigarren eta Eurek hirugarren. Zortzi talde dira, zortzi. Zortzi talde dira, zortzi taldetik hirugarren geratzea oso ondo dago, Beitu. Horre dira beste taldekoak, eta eurekaz batera egoten dira. Hau ez daki zein da. Beitu. Ikusten dozue hau? A ber, Robert, Oskar, nor da hau? Hau da Julen. Bez, hemen ikusten dozue Julen. Hone dekoz 2 metro eta 0,5. Wow, hori ba. A ber, eskola honetan gauza bat badekogun klaru da guretzako familia oso garrantzitsua da eta baloreak. Eta hau domeketan ikustea hori da balore itzerezkoa, garrantzitsuna, laguntasuna, alkartasuna, empatia. Berdin dio, kamiseta grisa zein kamiseta granatea, dana dira bat. Bai? Eta ni badau beste beste bi galdera badauz, bai? Enaz aurreratuko eta entzungo dotxaguz eta ez badabe esaten nik nahi dotena esan, gero neukengo dotzue galdera bat, bale? A ber, bizontzako izango da onda. A ber, biontzako galdera. Ia, loendi. ¿Qué sentís al meter la canasta? ¿Se lo dedicáis a alguien especial? ¿Lo dedicáis a alguien especial? ¿Qué sentís cuando metéis una canasta? Se lo dedicamos a todos. Yo mucha alegría siento. A ver, ¿qué siente Robert? Mucha alegría. Robert siente mucha alegría. Robert egin guztetainako kanasta sartzea pila bat, ez da? Baina bai egoten dira taldekoak, bai egoten dira, adibidez, kanasta bat sartu, eta edo bere aita, edo ama, edo anaia, edo baten badagoenari dedikatu egiten diona. Gero dekogu gure Gorka, que dedica a todo el mundo con corazones, ¿a que sí? Y muchos besos, y se olvida. Y luego tenemos a Javi ez etzen dozuen, ¿está? Javi etorzan ondala 2 urte. Javi etorri zan ondala 2 urte, eurreko lehengo aldi zein zanean Open Day-a. Beste neskakaz etorri zanean. Eta Javi deko egiten du gauza bat, kanasta sartzen duenen. Ia, zelan egiten du Javi? ¿Cómo hace Javi cada que mete canasta? A ver, ia. Betxu. Javi da hau. Javi bermiotarra da eta eskolako txikienak ezikiko topaketa izan zutenean, etorri izan ikusten ume txikiak. Bueno, ume txikiak, lehen oin 2. mailan dauzenak. Bai, eta... Baina badakizue zergaitik egiten duen horrela? A ver, a explicarles a ver por qué Javi celebra así.
A ver, ¿por qué? ¿Por qué celebro así? Porque tiene el 0-0, y Miquelo le suele decir que no mete ni una. Y para chincharle, pues hace así cada vez que mete una canasta. Creo que es la última. Cuando uno de vosotros está lesionado o triste, ¿qué hacéis los compañeros para animarle? Es parecida, pero no es lo mismo. Cuando está uno triste, cuando está lesionado, ¿qué hacéis para alegrarle, para ponerlo contento? Para motivarlo un poquito. Pues animarle y decirle que se va a recuperar pronto. A ver, Óscar, que a ti te ha tocado vivir esa parte de mucho tiempo lesionado. Ia, zer nabaritzen zendun zu taldeagaz? ¿Qué te hacía sentir el equipo, tu familia, como lo has dicho? Pues que siempre me apoyaba y me animaba. ¿Cómo? ¿De qué manera? ¿De qué manera? Que no esté triste, que esté siempre alegre. ¿Iban a hablar contigo? Y sí, Mucho, ¿verdad? mucho. Éramos un poquito pesados. Sí. Pero bueno. A ver, erdi bukatzeko, bale? Ze eurek lanera joan behar dira. Beitu. Esan dotzuet. Hori da Bilbao Basketeko zeraia, miribila. Bai? Hor Bilbao Basket, saskibaloiko mutile jokatzen dute. Eta tornea egiten dute urtero. Eta urton, gainera eraman dute 3 kopa. Bai. Honek kopa daukate, holan. Malosteko erdiko borobile eurentzako da beti. Ze dana irabazten dabe, dana irabazten dozue. A ber, azaldu, hori argazkia, etorri. Hori argazkia. A ber, horre kopak, zer dira? Pues una es la del torneo, que quedamos terceros o así, creo. Terceros, nuevamente. Y luego hubo concurso de triples, era de chubol, en parejas, y también ganamos. Ia, hemen, Robertek esan dut triple, danoko ulertzen dugu zer dan, ez da. Kanpotik. Robert porsi dau juleneri ja tripli esartun dezta. Ja, berantzako ja da, la meta total. Berantzako eta danontzako, da pasada bat. Baina, txubol esan da bena, hori bitkoteka egin behar da, bai? Guretzako erreza da. Bikoteka, botaten dugu kanastara, batek hartzen du rebotea, beste botaten du, guretzako erreza da. Baina, eurek daroen lana, hori eiteko, bikoteka hartu, ulertu, pasa egin behar dela, eta bota egin behar dudala, hor dagoen lan eta lana, eurek egunerokotasunien dau, bai? Lan eta lan. Ezta? Bai. Beitu. Lehengo urtean, lehen komentatu dugu, zelan taldean dago autista bat, bai? Eta blokiatu ditzen da, ekaitz ditzen da, bera da, bai? Lehengo urtean, bere aita dago delegatu moduan, da Txema, hemen, bai?
entrenatzaileeri lagundu eitzen dotzona, gauzak egiten, eure bakarrik ez egoteko, bai. Lehen urtean, bi beharra eukitzen zuen, kanasta, hemen sartzen bazuen kanasta, hemen egon behar zuen. Bera, ekaitzek jakiteko hemen sartu behar zuela kanasta. Eta normalean beti, gainera zuek laguntzen, benga onantza, eta jakiteko nundik nora joan behar dan. Gaur egun, ez du behar. Txema egoten da bankilloan jesarrita, animetan, gauzak esaten, eta honek esaten, ekaitz! Eta horregaz bakarrik bera badaki nora joan behar duen. Hori da pasada bat. Bai? Bai, baina kognitiboki blokieu egiten da, eta orduen, ez da, zuge dekozun erreztasune berak ez dauka. Bai? Orduen, zaratak eta horrek leku aldaketak eta, txarto. Baina, bueno, leku aldaketa danok daroa txarto, nibe bai, Ohituta banagoen gauza batera, nibe leku aldaketa txarto daroat. Bai? Baina hone daukaten meritoa. Egiten duten lan guztiarekin, ze entrenamentuetan, ez daude denbora osoan berba egiten, entrenatzaileari zirikatzen, kasu egin barik, edo jesartzen azazerretuta eta ez dut egiten ezebez, ezta? Maiteri, zer eitzen dotzazue? Kasu. Baina gitzi. Asko. Bestela? Bronkie. Baina txikize, Handize. bai, ezta? Bai. Buena zeia. Bai. Ni bakarrik aldo dana esan, lehenengo eta bain eskerrik asko, ze oso ondo gonzari edanok. Eskerrik asko, Oskar eta Robert. Hemen zaudetenok, animatu, jokatzen dutenean malostean, joatera, eureka egotean, eta ikustea zelako giroa dagoen, eta ez bakarrik turutagaz, eta tururu, ez, giroa zelai barruan. Bai? Ze oso ona da. Eskerrik asko. 12 open deia, Maierrek dana antolatzen dabe, Baskarize, da igual gudeko gu partidu eta danogaz ikusten malostera bueltan. Bai. Venga ba. Eta dantzasko, orduen oin, musika jarriko dugu, eurek azengo dugu jantzan. Hombre, ezin dugu bukatu dantzanen barik, ezta? Bai ala ez? Baina, andereño maizu eta guzti. Hemen oin ez da libretan inorbez, ezta? Venga, ba, oin, musika jarriko dugu. Bajo la plaza